Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri, zientziari ateak zabaltzen. Horretan eman du gaur arteko bere ibilbidea Bergarako Laboratorium Museoak. 3650 egun, 10 urte, hamarkada bat. Eta urtemuga hori ospatzeko urtarrietik abendura bitarteko egitaraua prestatu dute. Askotariko ekitaldiz betea. Bada Laboratorium Museoa izango dugu gaur berbagai saioan izpide. Errekalde jauregi ikusgarrian dago laboratorium, Peña Floridako kondearen bizileku izandakoan. Ingeles estiloko lorategi baten erdian, ondarea bildu, zaindu, ikertu eta ezagutzera ematen. Aspaldidanik erakutsi du Bergarak ideia berriekin bat egiteko nahia, 18. mendetik gutxienez. Eta bere hastapenetatik gizarteari zientziaren unibertsoko ateak parez pare zabaltzeko lan egin duen museoak horretan jarraitu asmo du aurrerantzian ere. Bertako zuzendari Rosa Errazkin dugu gaurkoan berbagai saioan bisitari. Kaixo Rosa eta ongi etorri. Kaixo. Eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Laboratorium Museoa nola definituko zenuke, zer da? Euskaltzaletasuna eta unibertsaltasuna, ekintzailetza eta ezagutza, eraginkortasuna, gizartegintza eta jakimina aurrera bidea. Hori da Laboratorium Museoa eta hori baino gehiago. Euskal Herriko zientziaren sorlekua da eta ondarea bildu, zaindu, ikertu eta ezagutzera ematen duen erakunde bada. Eta nola, bertan egondako historia zientifikoaren lekukoekin, zientzia instrumentuekin, naturzientzien bildumekin eta zoologiaren alde garrantzitsuekin. Pentsa ez da, zenbat ideia ekarri dituzun lehen esaldi horietan, joango gara apurka-apurka ideia horietan sakontzen. 10 urte egin dituzue, bisitariei zientziaren unibertsoko ateak zabaltzen, hastapenetatik horixe da, egin duzuena, baina zer nolako garapena izan duzue hamarkada honetan zehar? Bai, esaldi batean esan beharko banu, ondorengoa esango nuke, 10 urte zientziari ateak zabaltzen aritu garela, ez? Gizarteari eta bisitariei zientziaren unibertsoko ateak zabaltzen, eta zientzia gizartera gerturatzen, baina gizartea zientzian murgiltzen ere, ez? Azkenean horretan jarraituko dugu, pentsatzen dez, hori da bidea, gaur egungo gizartearen bidea. Hori da ez da, baina zergaitik uste duzu orokorrean gizarteari kostatzen zaiola zientzian murgiltzea? Askotan bi alde daude, alde batetik, zientziare modu divulgatiboan edo, ez, jeiste horretan lan gutxi egindalako eta lan bada, ez, ulerte erreza izan behar du, ez bakarrik jakitunentzako garatzeko lanetari geratu, ez, jetxe egin behar da, gizarteari erakutsi behar zaio, informatu egin behar zaio bere hizkuntzean eta bere mailan, azken finean, gizarteak ulertu dezan eta iritzi kritiko hori edo analitikua handitu dadin eta hartu beharreko erabakiak egokiagoak izan daitezen. Hori behin justu ere, zuen kasuan egin duzuena, esan daitekelako laboratoriumen jakin duzuela, ez da, gizartearen beharretara moldatzen? Hori da, gu gizarte museoa garen enean, gizartearen eztabaidak edo dauzkan lantzen diran, edo puri-purian dauden gaietan sakontzen saiatzen gara, jendea, beti ere, lehen esan dudan moduan, jendea gai horren inguruan informazioa izan dezan, gero egoki erabaki ahal izateko, ez? Eta hori da egiten duguna. Beharrezkoa da, kultura zientifikoa izatea eta zabaltzea? Bai, ezinbestekoa da, gaur egungo gizarte batean, gainera, teknologiaren garapena eta gai zientifikoaren garapena nola doa zen eta azkar doan neurrian ezinbestekoa da. Esan dugu, 10 urte egin ditu Bergarako laboratoriumek. Zenbat bisitari pasabira bertatik urteotan guztiotan eta zein da zuen bisitarien profila? Publiko bota desberdina daukagu, ikastetxeetatik hasita, geroz eta handiagoa da, publiko orokorra,
eta gero adituak. Azkenean, zientziaren isla dauzkagun lekukoak eta ondareari lotutako zaleak ere etortzen dira, pieza originalak ikustera, baina bota askorako publikoa jasotzen dugu. Eta jatorria? Jatorria, ikastetxeak Euskal Herri osoko ikasleak etortzen dira, jarduera desberdinak jasotzera, eta gero publikoa irekia edo, bota guztietako, jubilertuetatik hasita, atzerriko zaletu edo familiak ere topatzen ditugu. Esan duzu lehen, Bergara dela, ez da, Euskal Herriko zientziaren sorlekua. Esan daiteke baita ere, zientziaren divulgaziorako topagune nagusi bihurtu dela? Nik uste dut, zientziaren alorrean badaude beste topagune batzuk, baina nik beti esaten dudana, Bergarak zientziari egindako ekarpen zientifiko hau unibertsala da, hasieran esan dudan moduan, eta bakarra da, ez dago ez Euskal Herrian eta ez estatu mailan nolako ekarpen zientifiko garrantzitsurik, eta guk esan dugu bezala, gizarte museoa garen heinean, hori uztartzen dugu gure historia zientifikoa, etorkizuneko gai zientifikoak uztartzen, eta informatzen, edo modu desberdinean, beti ere, zientziari ateak zabaltzen modu desberdinean. Hori da ez da, eta hori guztia askotariko elkarlanei esker. Hainbat eta hainbat erakunde, elkarte edota egitasmo dituzue bidelagun. Bai, hori niretzat funtsezkoa da. Hau ez da museoa eta museoko bi lankidek egiten dugu gauza bat, hau elkarlan handi baten emaitza da, bai hasieratik museoa edo 18. mende bukaeran hala izan zen, eta gure museoaren bitartez baita ere horretan sinisten dugu, aurrera egiteko elkarlan aberatsak baditugu, bai Euskal Herri mailan eta Europa zein estatu mailan, eta horretan oinarritzen gara, eragile desberdinekin elkarlanean aritzen. Adibidez? Momentu honetan kimika fakultadea hor daukagu, kimika fakultadea gainea 50 urte egiten ditu aurten, eta bere jatorria dudarik gabe, Bergaran sortutako laboratorium museoaren edo laborategian dago, Prus-kimikaria Bergaran egon zen, orduan gu beraientzako ere, oso garrantzitsua gara, baina guretzako ere, beraiek, gaur egungo kimika, garapen berriak, ezagutzera emateko erabili ditzakegu, baita ere, DPCA, oso eragile garrantzitsua dauka, UNED Bergara, erakunde garrantzitsua ditugu, Miguel Altuna, Euskal Herriaren adizkideen elkartea bera, eta EHU, eta Mondragon Unibertsitateare bai hor daukagu, eta gero herritar zein ikerlari talde desberdinak, eskualdekuak zein Euskal Herrikoak. Guztien arteko elkarlanari esker, ateratzen duzue proiektu aurrera, esan duzu hau ez dela, ez da, laborategiko museoko bi langileren lanaren fruitua. Zeintzuk osatzen duzue gaur egun zenbat lagunek museoko egitura, eta zein da apurtxo bat bertako funtzionamendua? Laboratorium museoa Bergarako udalaren zerbitzu bada, eta bere alde honak eta txarra ditu, baina berez, museoan, lankide gara, baina gero gidak azpi kontratatzen ditugu, jarduera guztiak edo bisita gidatu guztiak eskintzerako orduan, baina horrez gain, Bergarako udalaren zerbitzua denez, beste museo askok ez dituzten baliabidea dauzkagu, elektrikariak, hezkuntza, garapen, berdintasun, departamentoa ditugu, hirigintza, eta orduan elkarlanean aritzen gara, eta hori da gure zeharkako lan horretan, museoa beti ere erakusleiho bat gehiago dela,
baita ere Bergarako udalarentzako baliagarria dena, ez? Eta zientzia ezagutzera eman bai, baina ez hori bakarrik, aipatu duzu ez da hasieran baita ondaria bildu, zaindu eta ikertu ere, ez da? Bai, hori da museo baten oinarrizko eginkizuna gozamenerako, ez? Azkenean pertsonaren gozamenerako guztia lanketa hauek egin behar dira, bai, lege badago, baina horrez gain guk gure bilduma prozesu guztiek horiek egiteaz gain, ondare naturala, zientzia, gaia zientifikoak izanik, ondare naturala ere aztertzen dugu, bai, eta lurraldeko gizartearekin egiten dugu lan, proiektu berritzaileak, beti ere berrikuntza gure ardatza, duela mende batzuk egin zuten moduan, berrikuntzaren alde apostua egin zuten, kalitatezko hezkuntza, ikerketa eta bat egiteko, eta guk ere horretan saiatzen gara bide berdinean, beste modu batera, divulgazioarekin, baina baita ere proiektu berritzaileetan, gizarte proiektuetan, ez du zertan zientifikoak izan behar. Berritzailea den momentutik hortxe ibiltzen gara proiektu piloto guztietan, azkenean gizartearen beharreak asetzen edo gizartearen beharrei entzuten edo adi egoten gara, antena bat gara, beti hori esaten dut, antena bat gara. Museora etorrita, zuen erakusketa iraunkorrean Errege Seminarioko bilduma daukazue, zer da bertan ikus daitekeena? Esan dizu da bezala, gure ardatz nagusia edo gaia berrikuntza da. Baina ze kontatzen dugu Bergarako Errege Seminarioa erakunde ospetsu horren historia guztia kontatzen dugu, nola historia guzti horrek utzitako ondarearen bitartez, piezekin eta pieza mota desberdinak. Fisika eta kimika instrumentuak ditugu, naturzientzietako bilduma zoragarria daukagu, Darwinen teoria lantzeko, eta historiaturiko mineralak, fosilak, eta baina horrez gain, historia hori kontatzeko modu divulgatibo bat erabiltzen dugu, bai pantaila interaktiboak, eta panel ilustratu erakargarriak, eta nik uste guztia uztartuta eta gaur egungo zientziarekin bat eginez, elkarrizketak dauzkagu, gaur egungo zientzialari ospetsuen elkarrizketak ditugu, eta orduan bateratasun hori lortuz, 10 urte daukan mezu bat transmititzen du, eta oraindik baliagarria izaten jarraitzen duen mezu bada, eta hori da ikusi daitekeena. Horrez gain, laborategi badaukagu, esandako jarduera espezifiko proiektu berritzaileak zientifikoa direnez, laborategian, liburutegi museo askok daukaten, erakusketa temporalen aretoak ditugu, gauza berritzailea bali bada horiek ere erakutsi behar dira, edo erakusketak egin behar dira, orain adibidez, adimen artifiziala daukagu. Adimen artifiziala, den ahotan dagoen gaioa da, horren inguruko erakusketa bat daukagu. Hori da, ez da, aldi baterako erakusketei dagokienez, zein irizpideren arabera erakusketa bat edo beste? Batzutan, kasu honetan, 10. urte honetan, gaia oso garbi daukagu, wolframa izan behar du ardatzen nagusia, baina beti ere, ikutxu berritzaile bat emanez, kasu honetan, 10. urte eta erakusketa gehiago edukiko ditugu. Baina orokorrean irizpideak zeintzuk duk izaten dira, momentuan, ze gai puri-purian dauden gai bat hartu, eta esan, gai hori ezagutzera emateko nola egingo dugu, modu desberdinak daude, ohiko hitzaldien bidez, mahai inguruak, ikastaroak, tailerra, bisita gidatua, baina erakusketak ere, eta ekoizten ditugun erakusketak gaiaren arabera askotan errepikakorra dira. Ze ikasleek askotan adibidez taula periodikoa 2019. urte urrenean, taula periodikoaren urte urrenean ekoiztu genuenean,
konturatu gilan, ikaslek urtero gai hori jorratzen dutela ikastetxeetan, beraz, urtero, hilabete batzutan hori berriro ere muntatzen dugu, ez? Edo ekonomia zirkularra, edo, bueno, badaude gai batzuk, edo erakusketa batzuk urtero, eta gero gida profesionalekin bideratzen edo gidatzen diren erakusketak edo jarduerak antolatzen ditugu. Eta disiplina nagusienak dira, kimika, fisika, zoologia? Bai, izadeteke zientzia orokorrian, eta artistiko ere badaukagu bilduma artistiko txiki bat, eta hori ere, hor ere berrikuntza handiak sortzen dira, eta edo zientzia eta arte uztartzeko hainbat jarduera antolatu daitezke, edo berdintasunaren gaia, ez? Pilpilian dagoen beste gai bada, gu beti ere irizpide hori hor txertatzen saiatzen gara, ez? Emakumeen, ez? Presentzia hori edo lanketa hori lantzen saiatzen gara. Hori da, ez da, saiatzen zarete, erakusten baita ere, badirela emakumezko zientzialariak, zientzialaria gazteak, bertakoak direnak, horiei leku egiten presentzia ematen auspotzen saiatzen zarete, ez da? Bai, beti esate kilometro zero, ez? Likagaietan eta guztu. Zientziare badago, kilometro zero, ez da, zertan juberregia da, karri genuela Nobel saridun bat, kimikan Nobel saridun bat bere garaian, baita ere, gaur gure gazteek oso baliotsua dira, eta ezagutzera eman behar da, beste gaztegoi, eben ere ikerlari bikaina baditugula, eta beraien ezagutza hori konpartitzen dute inungo arazo hori gabe, eta hori zabaltzea ere oso garrantzitsua da, ez? Eta segidan egitera noan galdera ere badakit ez dela erreza, 10 urteko ibilbidean hainbat izango zirelako, baina galdetuko banizu, urteotan antolatutako ealdi baterako erakusketen artetik zein nabarmenduko zenukeen, edo gonbidatu duzuen zientzialarien artetik zein nabarmenduko zenukeen, adibidez? A ber, jende asko pasada, egia esan, ez gara konturatzen, pixka pentsatzen horreiz erean gaur elkarrizketa horrekin, eta esan dugu, leko betatu dizudara, izlari asko eta oso aberatsak eta interesgarriak pasa dira. Baina, klaro, niretzako Nobel saridun hori oso garrantzitsua izan zen, azkenean, oso gertutasun handiko zientzialaria, eta gero ere, Bergarako ikastetxeko ikasleak etorri zirean berarekin argazki hori egiteko irrikitan ikusteak horrek niretzat oso ez dakit, poz handia eragin zidan, ez? Baina, esaten dizuet, gazte ikerlarien programaz, ZTV programan, oso ikerketa potenteak egiten dabiltzara erakusten digute urtero, eta oso maila handiko ezagutza daukate, beraz ez dakit, esaterako hori, eta erakusketetan dena dukate bere, saiatze gara, museo txikia izateako hori dauka, alde positibo hori badaukate, hori askotak esaten digute, komisarioek edo gurekin lantzen duten bolondrez, oso dera kariño askokin egiten dirala, edozein erakusketa beti bauka bere beste plus bat, eta gero gu daukagun bilduma, osagarri egiten dute erakusketa askok, gure bilduma ere oso fotogeniko izateaz gain oso baliotsua dira, ez? Orduan, asko daude egia esan. Tira, Wolframa, aipatu duzu ez da, duela 250 urte pasa izan zen Wolframa aurkitzeko aukera eman zuen proiektua mundu mailan sona handiko aurkikuntza izan zena, 10. urteurren honetan ere aintzat hartuko duzue, referentzia izango duzue. Zer esango zen iguke Wolframari buruz? Bergarak dakizuen bezala potentziala handia dauka, alor desberdinetan, baina hori argi dago, giro intelektual handi bat egontza zegoelako sortu zana. Hau da, ilustratu talde bat zegoen, Bergaran
finkatuta eta eskualdeko, ez? Eskualdea gobernatzen zuena, eta azkenean, lehena esan dudan moduan, zientziaren aldeko apostu ikaragarri bat egin zuten, irakaslerik hoberenak, Europako momentu hartako irakaslerik hoberenak ekarri zituzten, baliabideak ere jarri zituzten, azpiegitura egokiak jarri zituzten, eta guzti horren emaitza elementu kimiko bat aurkitzea izan zen. Gero ere, platinoa ere beranduago purifikatzea lortu zuten, ez eta platinoa elementua ezagutzen zen, baina, klaro, lehenengo metodoa hemen Bergarako laboratorium horretan lortu zuten. Eta horrek ja, ekarpen hori unibertsala da. Hau da, hori ez da berriro gertatuko, eta, guk hori esaten dugu, ez? Azpiegitura, ez zala kasualidade izan, elementu kimiko bat topatzea, horren emaitza bat izan zen. Orduan, hori jarraitzeko, horrela jarraitu behar da, hezkuntza formatuta egon behar da, zure jarrera proaktiboa behar du izan, eta gero dirua behar da, eta nik uste dut horregatik lortu zala, ez? Eta hori da, euskaldunok, horretik esauta hasieran, nola definituko ez denuke museoa? Euskalduna, ekarpen hori, euskaldunon ekarpen bat izan da. 10. urte hurrenean irudi berrituarekin zatozte, nolakoa da irudi berri hori eta zer esatera dator? Irudi berrituarekin gatoz, eta egia da, nola definituko nuke, esako nuke, zientzia eta gizarteratzea daukala, hor oinarrian edo sustraietan, ez? Eta, horrek ez du esan nahi bestea bertan bera utziko dugu, erabiliko dugu, baina bai nahi genuen 10 urte hauetan, ze mezu transmititu nahi genuen, eta esaten genuen, hoxe da, eta nik uste dut, modu vertikalean, horizontalean, eta aukera politiak ematen dituela, eta hori egin nahi izan dugu, aurpegitxoa pixkat, eguneratu, eta laboratoriumren oinarria mantenduz, baina indar gehiago emanez, eta 10 urte hauen lanari, eta jarraituko duen lanari. Urte osoko iraupena izango duen ekitaldiz betetako egitaragoa osatu duzue. Lehen hiruhilekoan, zer izango duzue? Alde batetik, egingo duguna izango dira, pistoletazo eman dugu, 10. urtarrilean, eta plataforma digital bat aurkeztuko dugu, laboratorium sekretua aurkeztuko dugu, dira, zientzia instrumentuen plataforma digital bada. Berez, zientzia instrumentuak potentzial didaktiko ikaragarria daukate, baina mugimenduan jartzen dira, pieza bakoitzaren funtzionamendua ezagutzera ematen da, eta jolas moduan aurkezten dugu. Azkenean jakimin horrekin, ezagutza hori handitzen joeten zara, eta kultura zientifikoa lantzen dugu, ez? Hori alde batetik. Eta bestetik, urtarrilean transgenikoen inguruko tailer bat eskainiko dugu. Normalean ikaslei eskaintzen diegun jarduera bada, EHUko ikerlariek eskaintzen dutena, eta larunbat batean, urtarrilaren 18irako, publiko orokorriari, izugarrizko mikroskopioa ekartzen dute Alemaniatik, eta transgenikoak, nola sortzen diran, eta horren inguruko jarduera praktiko bat eskainiko dugu. Bestetik, bisitak, hilean behin, bisitak doan eskainiko ditugu, otsailean buruz nabil, otsailean emakume zientzialariaren
urte edo nazioarteko egunaren bueltan, hor lehiaketa bat egiten dugu urtero, baina aurten ere, ingenieriak, emakume ingenieriak ere etorriko dira, inguru bat eskainiaz, eta orduan, hor egongo dira din desberdinetako gaztetxua, gora bera, eta sari banaketa bat egingo dugu, eta otsailaren 14ean, museoan daukagun Black Boxari itxiera ekitaldia egingo diogu, bertan lanean aritu dienak, Javier Tejada, Norbert Bilbeni, eta gero teknikarrere etorriko zaigu, pixka bat, uztartzeko filosofia, fisika, zentru teknologikoak, eta moderatzaile ikaragarri badaukagu, jakiundeko moderatzaile bat. Eta pentsa hori guztia hasteko izan ere, esan dugun moduan abendura bitarteko egitarauak izango dituzue. Eta urte hurrena bera, irailaren 25ean izango da, eta buelta horretan izango da, Jaigiro Kutxuko ekitaldirik. Ingo dugu, baina hori da. 10 urteotako ibilbidean errekonozimenduak ere jaso dituzue, 2018an gune historiko izendapena jaso zenuten. Zertan nabaritu da bere eragina, zer ekarri du izendapen horrek? Guretzat, eta kontziente garen ontzako, baina ez diogu etekinik ateratzen, hori da, askotan hainbat foro desberdinetan, museoetan, eta tokatzen zaidan foroetan esaten diet. Hori da, Euskal Herria daukan aukera bat, estatuan 3 besterik ez gara, eta Frantzian beste 2 o 3 dira, Marie Curien zentru bat, Madrilen badago ikasleen residentzia bat, eta uste dut Bartzelonako Fabra observategiak daukana, eta gu gara, ez dago museorik. Eta zer edo nola egin beharko litzateke horri etekin ateratzeko? Ezagutzera ematek hasteko, eta horren, aitortzaren esplikazio edo komunikazioa egitea. Eta gero Europan hori oso ondo ulertzen dute, eta proiektu Europarretan hori azaltzen dugunean berehala ulertzen dute. Hori agian, baina hori orokorrean da, uste dut. Euskaldunok horrela egiten dugula. Eta bukatzeko, Rosa, aurrera begira jarrita, gaur egunera artekoa izaten jarraituko duzue, hori indartzen edo aurre ikusten duzue nolabaiteko aldaketarik? Bide horretan, nik uste dut bide horretan jarraitu behar dugula, adi egoten jarraitu behar dugu, eta ausartak izaten egia da, proiektu berritzailea direnean, ausardia bat eduki behar da, eta hori indartzen jarraitu beharko genuke, eta ezagutzera ematen, behintzat gure artean, eta hori erreferentzia hori, izandako erreferentzia hori gogorarazi, eta ez bergara, beti esaten dudan moduan, hau ez da bergarako gauza bat, eskualdea hau ezagutzera emateko oso tresna ikaragarria dau, eta horretan jarraitu behar dugula, horre jorratzen eta burrukatzen, Rosa Errazkin, eskerrik asko, bisitarengatik. Ez horregatik. Eta tira, emankorra izango da, aurtengo urtea, eta jarraituko dugu. Hala behar du izan. Elkarren berri izaten. Mi esker. Ez horregatik, zuei.